sola guztiak Guraz edo zaba Bertzoak botatzera etorri gara ona Ta beste naztea ematen du ikara Ondo pasatu eta lotxak pikutara Apa guztiok ongi etorri Bertxo pila dugu hemen Aste artea izan da eta Hemen txegaude mularren Biak klasea edukia den Ona etortzeko dut kemen Mantxe pizka bat sartu ez ezik Hemen denak dira joanen Asko eskertzen dugu ona etortzea Espero dut zaioa ondo egotea Baina nahiko genuke kontuan hartzea Loak hartu ezkero ez urrunkatzea Loak hartu ezkero ez urrunkatzea Urduri egon arren hemen gaude zutik Familia eta guzti netorri da etxetik Espero bertzo denak entzutea hortik Ezkerrik asko zuei etortzea batik Markatu irakasle nilo kartzen naiz maiz Zure galderetara ez naiz zeltzen garaiz Ire klase guztietan aspergarria aiz Itxe egiten astean ametxetan ninaiz Oso txarra da zure portatzeko era Eta are txarra goa Da zure jarrera Da zure portaera ez da nezonera Aspertu naiz nizutaz joan zaitez kalera Aspertu naiz nizutaz joan zaitez kalera Zure klaseak sortzen dita inbeste neke Zure jarrera dala batez ere torpe Garraziek bakarrik jartzen naute tente Bigatik izan balitz kalean engoke Urko zure jarrerak bihurtzen nauero Olako izan zinenik ez nuen espero Ez nekien ez erregin, ronka bota edo Arkatza hartu eta jarri dizut zero Arkatza hartu eta jarri dizut zero Niri ekintza asko egitea Iruditzen zaite edekin Baina ondorioz Bizi naizela Korrika baina alaiki Estraskolarrak egiten ditut Berdin kirola ez da besti Trikipiano, dantza eta inglis Lasterka bizi naiz beti Eskolaz kanpo, mila ekintza Eta beste zenbait arau Ditut nik baina gogokoenak Betxoak eginta Baina gehiegi egiten ditut Diondik hau egun zegau Gainiran derrek aste azkenero Estresatu egiten Ona igotzea da niretzat bakea Ondo pasatu eta ondo abestea Hore handi bat da hemen egotea Espero dut hemen gonena izatea Ospetsua izan aurretik nintzen zu bezala Ona zartzerakoan izaraz lehiala Baina bestu astean bihurtu petrala Zure hautsa da ona baina ez espeziala
Entzun ezazu bengoz gizontzo munkizu. Nirekin zu ezara pasatuko aizu, ez etxe zan ez gero zuretzat abizu. Abeslari honena naizela dakizu. Abeslari honena itoko naiz berrez. Lehiaketa hau dago beteta petales. Da nire erantzuna da ez betiko lez. Baina oraingoan uste ardatu zike balez. Hasi berriak ibili gara, gu bertxotan hemen guztoz. Baina oraindik gauz da gehiago ikasteko gogoz gatoz. Oraintxe bertan bertxo gehiago entzuteko asmoz gatoz. Orain hainbeste itxarondako profesionalagoa gatoz. Orain hainbeste itxarondako profesionalagoa gatoz. Gulerren batu gara bertsoak botatzen, eta bertsoak bota sarratzaldea laitzen. Bertsonekin gizuet eskerrak bidaltzen. Saioaren onena zaizue geratzen. Saioaren onena zaizue geratzen. Ostiralero gubatzen gara bertsolari txaklasetan. Benetan ondo pasatzen dugu eta ez nabil brometan. Ta orain hemen zuen aurrean hasi gara gukantetan. Eta hau esan da lotxari gabe hasiko gara bertxotan. Etxe honetan ni mantentzea gaur arte nuen helburu. Baina epaie bihotz gabeak kanpora erabaki du. Baina kabroiak bere etxea seguru duela seguru. Agurain noa beste bat arte kontaktuan segiko dugu. Oso oso kide jatorra zinen, zuretzak urta trompeta. Orain bi urte etorri zinen, ilusioaz beteta. Artu maleta zure kotxetik eta eman berriz buelta. Urdaz laguna nire etxean lekua baduzu eta. Niretzako hau proposamena da zure handik saria. Baina ez dakit momentu honetan merezi dudan oparia. Sistema honetan barne barnetik sakona da krisialdia. Krisi garaian enuke izan nahi zuretzat zama handia. Kale erdian gelditu zara, dirudi zaudela zerre. Triste gabiltza ez dugulako, ez ilarreta ez urre. Baina hemen gaude eta elare, egin dezakegu barre. Biok batera egoera honi egingo diogu aurre. Kotzea itzi, dotzut nik ertu, zuri mesede moduko. Dana markekaz, buelta udostazu,
ta ausoko alekuko. Semea izan ta honetarako, gehiago ez dozu hartuko. Lehenengo aldia eta azkena, izango da eta punto. Markatxoriek pintura botaz, erraz borratu daitezke. Kotxea martxan zegoelarik, nik ez diot egin kalte. Marka dute utzi dituzte leio, talboetako biate. Kotxea gelik zegoenean, giltzaz markatu didate. Kotxea ikusi ta momentuan, ni hasi naiz izerditzen. Ta kontsolatzen modura edo, hasi zara hitz egiten. Esan dituzun gezur guztiekin, ez dotzut ezer sinisten. Errua beste bateri botaz, ez da ezebe konpontzen. Kotxea itzuli nuen juergatik, ondo, ondo markatuta. Eta zuk niri berriro ere, bota didazun eskulpa. Jakina daukat ama zaudela, diruz ondo ornituta. Niri kotxe bat erosi eta, arazoa konponduta. Ilusioaz esnatu naizta, olentzeroan zara zu. Galderatxo bat nik eingo dizut, zer oparitu didazu. Loti bat zara esnatu behingoz, eta egin irikazu. Berandu zabiz errepartoan, laguntza behar alduzu. Berandu zabiz errepartoan, laguntza behar alduzu. Errepartoa txarto iten badut, eroriko zait ilea. Ea mutiko bihar goizerako, animatu behar kalea. Hori esan eta momentuan bertan, ipini naiz sensiblea. Dirua badut, nahi baduzu, izan nire langilea. Dirua badut, nahi baduzu, izan nire langilea. Une ontatik aurrera zu bai, izango zara maizua. Ta gorputzean zuk badaukazu sartu ta kristonizua. Hauxe izan da behintzat guretzat duzun lehen abizua. Zure astoa gaizorik dago, ta jarri niri pisua. Zure astoa gaizorik dago, ta jarri niri pisua. Urrengo urtean gau hau emango duzu nirekin lanean,
Zubi belarri tente dituzu nire astoaren aldean. Baina laguntzen ezkein izara, ta egon gaitezen bakean. PlayStationa ziurtatuta dauka zurrengo urtea. PlayStationa ziurtatuta dauka zurrengo urtea. Bapatean azteko bagenuen sasoia, eta hemen biltzeko hori darrazoia. Ander gure irakaslea, dandia kabroia, eta nire atzekoa kristoren ligoia. Urrengo astean daukat giza azterketa, ta penkatu ezkero aitan herrieta. Baina sekretu bat dut poltsikoan gordeta, konpontzeko erabili beharko txuleta. Bertzoak entuneta, ahora euskara, ta ondo aritzeko kanpora ikara. Gainera zuen ahotan irria atara, eta ezin daipaga orain gozibara. Gaur muier ikusten da, bete eta peto, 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 peto. Beste oin batzuek asmolatu zoeto. Baina gogoa gendun Mikel abesteko, edo bestera baten ondo kantatzeko. Bertxolarien bertxoak guztiok entzuteko. Bertxolarien bertxoak denok entzuteko. Bertxolaria duzu, bertxolaria duzu. Mikel gure klasean bera dugu maizu. Ander izenagaz, beste bat da aizu. Zure bertxoak ere oberitzak ezu. Udaz denon aurrean gorrituan nahi nauzu. Udaz denon aurrean gorrituan nahi nauzu. Udaz etorri zaigu joditzeko gogoz, joditzeko gogoz. Udazekin pasatzen izil gaitez behingoz. Mikel ausartu inzaitez kalera basatoz. Ez naiz ba etorrini jipoitzeko asmoz. Bueno, ya maitzen badan puntuena behingoz. Jende gutxe etorri da guanda ikustera, guanda ikustera. Bertxotan ikusteko bazuten aukera, badirudi daudela behartu antzera. Benetan etorri ondo pasatera. Puntuak amaituta goaz ezertzera. Puntuak amaituta goaz ezertzera. Nire ustez ona izan da saioa gaurkoa, naiz eta txarto egon gaixoa astoa. Zuen arreta baina da harritzekoa, urrengo finala da ikusitakoa. Bertotan islatuta hainbeste lan tarte,
ta txalosa parrada atzetik dakarten. Itzela izan da gaur, hemen hartzea parte. Eskerrik asko entzule, ta urren gorarte. Jada iritsi gara saio bukaerara, txalotzen berotzea ez duzuela. Bukatua denaren gure bertsoa gara. Agurta eskerrik asko ikusiko gara. Agurta eskerrik asko ikusiko gara.